FM. Uxue, eta entzuleok, ongi etorri HO Arora. Kristo aurreko eta kristondoko aldiak KA eta KO siglez markatzen ditugu, ez? Ba, orain hauteskunde ondoko garaian sartu garela esan dezakegu, Ego Euskal Herrian bintzat, naiz eta, bueno, konturatzerako beste hauteskunde batzuei begira egonen garen, hori ere bai. Bai, eta ni hala ere nahiko antzeko sentitzen naiz, ez pentsa. Bai, ez? Bueno, ze espero zenuen bestela. Bueno, ez dakit, uste nuen igual lasaitua handiago hartuko nuela egia esan, ba, lanazari naiz, ez emaitzek, bai. Eragin diaten pozaz edo mina zortazen naizari, eta uf, oraindik ere, baina bueno, hala ere esanen dut dezepzioa handiena ez dela hori izan. Hori esan behar nizun, nik ere. Bai, hauteskunde kanpaina abiatu zenetik, bi hilketa matxista izan dira Euskal Herrian, badazpada diogu, ze ez pentsa, ikusita hilketek ze eragin txikia izan duten bai kanpainan, bai hauteskunde egunean ere, ikusita zeo harka baian pasatu diren, igual, oraindik ere bada jendean teratu ez daena, pentsa. Gizon batek bikotekide oia hilzuen Orion joan den maiatzaren 16an, eta ona hemen bigarrena. 32 urteko Andre bat hildute Gasteizen apartamentu hotel bateko logela batean. Hauteskunde egunean aurkitu zuten gorpua, maiatzaren 28an. Aurrera seago helduko diogu gaiari ganoraz, saio hontan bertan hori bai, ezpaita arinkeriaz edo laster batean lantzeko gaia, inondik ere. Eta gainera, hauteskundez ari garela aprobetsatuta, badugu beste kontu bat aipatzeko, ez, Uxue? Ba bai, beitu, hori bai, kontatuko diogu entzulei zegertatu zitzaigun, gidoia kasi idatzia, bueno, edo beki esan da zirriborratua genuenean, orduan txea agertu baitzen, Beatriz Artola Zabal. Uf, bai, ez bera bakarrik, baina bai, berare bai. Beitu, Twitterren biziotik salbu zaudeten edo Gasteizoi komunikabideari kasu handirik egiten ez diozuenek akaso beharko duzu esplikazioa, gutxi zarete, seguru, baina hemen duzue. Edo beste modu batera esplikatuko dugu bestela. Entzule, badakizu zer esan nahi duten LGTBI siglek? Ez bauzu oso argi, lasai, eh? Ez zara bakarra. Hauteskunde kanpainaren ondarrean, Gasteizoi komunikabideak alako galdeketa moduko bat egin zion EAJ-aren Gasteizko alkategai Beatriz Artola Zabali. Zer esan nahi dute LGTBI siglek? Eta ez zuen jakinen antzuten, inondik ere gainera, ala esan zuen, L, lesbianismo, G, geiz, eta tearekin ja dudak. Trans, hori zalantzatik. Ez, bueno, berez esan zuen trans eta gero sartu zuen alako fobia hitza ere gehitu zuen eta ala transfobia esan zuen azken finean. Ia alako zerbait bota zuen, bai, bueno, zelotxa, en fin. Eta hortik aurrera ja, be esan zuen jadanik ez dela oroitzen eta hi, ba, ere ez. Momentu honetan ez naiz oroitzen, esan zuen momentu horretan, claro. Jaun Andreok, ba, Eusko Jaurlaritzako berdintasun sailburu izan berriaren hitzak dira horiek. Hori da, erdi bromatan gabiltzala irudi dezake, baina larria da. Oso, eta esanen genuke, eta are larriagoa pentsatzen badugu batez ere zeren sintoma den hori. Ze igual orain meme bat balitz bezala ikusten dugu, ari gara eta brometan ere, noski, baina asko esan nahi du bakatxorrek. Bai, eta gainera gutxi balitz beste adibide bat ere badago, antzekoa. Ze ez diote berari bakarrik galdetu. Peperen Gasteizko alkategai Ainhoa Domaikari ere egin zioten galdera, eta erantzuna izan zen, ez dakit, homosexualitateari buruzko esparrua, transfobia, zehazki ez dakit. Esparrua esan zuen, hola, orokorkeritan gainera. Ze maila, en fin, eman digute komentatzeko moduko edukia, horretan zalantzarik ez. Ze bueno, entzule, ez dakit gogozaren, baina gaur ezkara korapilatuko hauteskundetak emaitza kaletzen, hori beste batzuen eskutziko dugu, beste podcast batzuen esku. Hori da, ze egia esan podcast faltarik ez dago, eh? Esagerazioa da egia esan. Bueno, baina gu pozik horrekin, eh? Bai, bai, oso pozik. Berria FM. Berriako podcasten lista. Opalea! Berria FM. Izatezane, badakizu zenbat aliz idatzi den berrian podcastitza, 2023an? Ba, imaginatuko duzunez, ez, uxe, baina inbatetan, seguru, ez? Hemeroteka kuskuseatzen izan naiz, eta 33, hobeki esan da, ez da 33 aliz aipatu, baina 33 artikulutan aipatu da hitza. Tira, orain galdetu idazu zein den azkena. Ados, zein izan da azken aldia? Bueno, azken aurrekoa berez, baina aski ongi dakizu gogoz nintzela zurekin gaio komentatzeko, botako dut. Lucille Bellan kazetari idazle eta podcast egile frantsesari elkarrizketa egin dio berriki Berriako kazetari Garazia Durizek, eta orain botako didazu, zergatik, Baionako Laber 2 Festival Feministan izan delako izketan, maitasunaz.
Bai, maitasuna eta harreman afektiboen gaia jorratu zuten festival horretan, maiatzaren 19-tik 21-era zehazki, eta sakon aritu ziren gaur egun erlazionatzeko ditugun modu ez. Eta, bueno, Uxue, dakizun bezala, nik ere erreparatu nion Beianen elkarrezketari, eta puntatu ditut zenbait kontu ona ekartzeko. Oroar maitasuna birpentsatu beharra dagoela dio, eta bueno, hori nahiko argi dago ez. Tira, haren arabera gaur egun bikotekiderik ez edukitzea bizitzan porrot egitearekin lotzen da, hala irakurtzen da, eta hortaz bata bestearen posesioa bilakatzea bihurtzen da gure helburua askotan. Horrek dakarrenarekin noski. Aldiz, beste maitasun mota batzuk, hala nola laguntasuna, beste plano batzuetan jartzen ditugu. Beianen arabera, kapitalismoarentzat ez dutelako interesik, ez direlako errentagarriak nonbait. Baina, individualismoaren aurrean laguntasunak duen garrantzian egiten du azpimarra, eta guk ere aldarrikatuko dugu hori. Noski, baina, bueno, ez dugukatuko inorez dagoela salbu, denok erortzen garelako harremanen hierarkizazio horretan, ez? Ni ere banaiz horren errudun eta biktima, bai. Eta aipatu nahiko genuke Beianek ligatzeko aplikazioez dioena ere. Kapitalismoarekin lotzen ditu eta esaten du aplikazio hauen helburu nagusietako bat gizartea lehiaketa eta kontsumo ereduetan mantentzea dela. Merkatu balio bat ematen digulako, produktu gisa saltzen dugulako geure burua eta besteak ere hala ikustera bideratzen gaituelako. Kontsumo logika batean sartzen gaituelako finean. Eta ez dugu inore paituko alakoak erabiltzagatik, ez da gutxiago ere, gora matxak, gora supermatxak, falta zena. Noski. Baina kontsumoaren logikaren kontu horretan arrazoirik ez zaio falta, edo hala eruditzen zaigu guri behintzat. Bai. Batira, ez gara gehiago luzatuko, Garazi Adurizek egindako elkarrezketa irakurtzera gonbidatuko zaituztegu, zeguk baitugu gai gehiago, ez usue? Bai, efemeride bat dugu, gaur ere, abortuarekin lotua da gaurkoa. Ikusiko zenuten, 40 urte bete dira, 1983ko legea tramitatzeko prozesua hasi zenetik. Berez, Ipar Euskal Herrian 1975ean legeztatu zen abortua, baina hegoaldeko emakumeek 10 urte behar izan zituzten haurdunaldiak, beti ere baldintza batzuen pean etena alizateko, Frankoren diktadurak abortatzea delitu bihurtua zuelako, eta diozun bezala orain 40 urte hasi zen abortuaren legea tramitatzeko prozesua. Zehazki, 1983ko maiatzaren 21ean, 300 emakume baino gehiago Bilboko, Donostiako eta Gasteizko auzitegietara joan ziren, eta beste horren beste dokumentu aurkeztu zituzten. Abortatzeaz, errudun, bai, errudun zirela adierazteko. Nik ere abortatu egin dut, zioten emakumeek, batzuetan nik ere lagundu dut, zioten gizon batzuek. Abortatzeko eskubidea borbor zegoen orduan, hain justu maiatzaren 24an zelako abiatzekoa, abortua zigor kodetik atera nahi zuen legeari buruzko eztabaida Espainiako Kongresuan. Ze delitua zen orduan. Urte hartako urrian onartu zen legea, baina Espainiako Auzitegi Konstituzionalak bertan bera utzi zuen. Konstituzioak baitio guztiek dutela bizitzarako eskubidea, eta jaiogabeak ere guztiek horren barruan zeudelakoan, bizia ez errespetetzea egotzi zioten 83ko legeari. En fin, 1985ko uztailean onartu zen abortua hiru baldintzatan despenalizatu zuen legea. Eta 1980ko hamarkadan bezala, 2000garrenekoan ere bultza egin zuen mugimendu feministak, zorionez, eta 1910ean EPEN legea lortu arte, ordura arte. Ordutik, Andrek ordunaldiaren lehen 12 astetan askatasunez aborta dezakete Hego Euskal Herrian. Baina ez dezagun idealizatu ere, abortu gehienak sare pribatuan egiten dira Hego Euskal Herrian, eta beste esparru askotan gertatzen den moduan eskubidea ez zaigu berdin aitortzen denei. Migratzaile eta gazte askok esaterako ez dute eskura abortatzeko aukera. Bai, berdin gertatzen da hauteskunde garaian ere, ez da, denak deitzen ditugu boto ematera, eta 18 urtetik gorako denek ez dute horretarako aukerarik. Hori da, bai. Hego Euskal Herrian abortatzea legez kanpokoa zen ez urte haietan, ama izan nahi ez zuten emaztekiek bere murua arriskuan jartzen zuten gehienetan, eta hori gerta ez zedin, emakumei abortatzen laguntzen zien sare klandestino mordoa sortu zen 70ko hamarkadan. Horietako batzuek zirrikitu bat baliatzen zuten laguntzeko Ipar Euskal Herriko batea, ez da ala deituko diogu, orain garatuko duguna. Halaxe egiten zuen adibidez, Errenteriako emakumeen taldearen barruan sorturiko sareak. Arantxa Olañeta eta Asun Urbieta sare horren kide izan ziren, guk oraindik ez dugu hitz egin haiekin, baina Berriako kazetari Isabel Jaurenak bai, eta haien hitzak jaso zituen maiatzaren 21ean argitaraturiko baldintza duinak bertzealdean daudenean izeneko erreportajean, eta gurekin dugu bera Isabel, ongietorri. Yes, Kalion. Bueno, zer moduzkoa izan da Olañetarekin eta Urbietarekin izandako hartu emana? Jo, ba, razarazongi joan zen,
nik ezagutzen nuen 70 eta 80ko hamarkada bazirela sare klandestino batzuk, baina inoizten nuen beraiekin egin eta patro bat izan zen lehenbiziko pertsonan beraiekin egotea. Hau, Isabel, ongi etorri Berria FM-era nire partetik ere. Beitu, Isabel, aipatu dugu gure artean, eta zuk ederki biltzen duzu testuan hain zuzen ere, Euskal Herrian abortatzea legez kanpokoa zenez urte haietan, ama izan ez zuten Andrek, bere burua arriskuan jartzen zuten sarri, ez da, eteteko. Ze kontatu dizute horri buruz, zer egin behar zuten haurdunaldia eteteko, eta alegia ez, zer saiestu nahi zuen Errenteriako sarea bezalako batek? Bueno, beraiek saiestu nahi zutena zen emakumeek beren burua arriskuan jartzea abortatzeagatik. Beraiek bilatzen zutena zen edo beraien zarearen helburua zen emakumeek baldintza duinetan abortatu alizatea. Ze ordura arte erabiltzen zituzten teknikek arriskuan jartzen zituzten emakume horiek. Kontatu zidaten adibidez erabiltzen zutela baginatik perrikila sartu, edo puntua egiteko ratzak, edo baita ere arropa zintzilikatzeko pertsak. Eta bertela ere erabiltzen zuten azten, beren burua eskailetatik bera botatzen zuten, edo armairu batera igotzen ziren eta hortik salto egiten zuten. Eta teknika horiekin lortzen zuten haurdunaldia gelditzea, baina unitzetan emakume horiek ere ondorioak izaten zituzten, eta kasu batzuetan ere hil egiten ziren. Eta muturreko egoera horiek saiesteko, bueno, pues Errenteriako bezalako taldeak antolatu zituzten. Zego gorra kontatu duzun hori, Isabel. Zego gorra. Imaginatzen dugu alakosaren lana aurrera eramatea ez zela kontu makala izanen, are gehiago testu ingurua zein zen kontuan hartuta. Beraz, kontaigu zu, favorez, Isabel, nola funtzionatzen zuen Errenteriako sare klandestinoak? Bueno, lehenbiziko pausoa zen, aborratatu nahi zuen emakume hoi, zarearekin harremanetan jartzea. Kasu horretan, ezin zen edabideetan edo bertze modu batean zabaldu zare horren existentzia, orduan ahoz zabaldu zen. Eta behin emakumea jartzen zenean harremanetan taldearekin, egiten zuten lehenbiziko bilera bat, informazio saio bat bezala, eta hor azaltzen zizkioten zein ziren metodo antisorgailuak, azaltzen zioten ez zela bakarrik egonen, prozesu guztian lagunduko ziotela, eta baita ere abortatzeko prozesu guztiak nola funtzionatzen zuen. Hoi egiten zutenean, ja elkartzen ziren egun batean, bi edo hiru emakumerekin, abortatzera joateko Miarritzera, Antzegoelako klinika, eta autoan joaten zen gidatzen zareko kide bat, autoa bera izaten zen normalean, gero abortatu nahi zuten emakumeak, eta baita ere eramaz ezaketen bertze lagun bat edo familiako kide bat beraiekin, ez zuten bakarrik joan nahi. Eta gero momentu kritikoena izaten zen muga pasatzeko momentu hori, zerbait eramak zuten horrelako jendetila bertzaldea joateko hainbertzalditan, eta beti aitzaki edo esaldi bera erabiltzen zuten, eta zen lebiz galtzak erostera joaten zirela. Nahi eta nahi ez hori izan behar zuten guztiek. Lebiz galtzak. Hoi, bai, bai, kuriosa da. Bai. Behin bertzaldera pasatzen zirela, ordu erdi irautzen zuen gutxi gora bere interbentzioak, eta egunean bertan ja itzultzen ziren dena akegoaldera. Egizan da, bueno, izugarriak izan dira zukei bat dituzun, ez da, bueno, metodo horiek, ez da, hau da, debekatu azenean, alabearrez erabiltzen zituzten metodo horiek haurdunaldia eteteko, izugarria da, miresteko aiakina, nolako plana zuten, ez da, alakoak aurrera eramateko. Ez dakit, aipatu dituzun ez gain, Isabel, baden beste zerbait zuri bereziki arreta deitu dizuna, ez, arreta eman dizuna, edo, ez dakit, zerekin gelitzen zara zu, ez, aiakin itzeginta gero, alakoak adituta gero. Bueno, nire egin unkitu ninduena izan zen, ez zutela inoratzean uzten, ez berdintzuela zer realitatetik zetorren emakume horietako bakoitza, denak laguntzen dituztela, adibidez, baziren batzuk ezin zutela interbentzioi ordaindu, eta sareak ordaintzen zuen interbentzioa dena, eta bertze kasu batzuetan, muga pasatzeko pasaportea behar zenez, emakume batzuk ez zuten pasaporterik ordan egiten zutena izen, taldeko bertze emakumeren maten pasaportea hartu, eta abortatu nahi zuen emakume hori nolabait ere mozorratu, ia modu batera jarri, zer beta horrekoa jarri, edo kendu, edo dena delakoa, eta hola, lortzen zuten, emakume guzti horiek pasatzean mozorro improvizatu horrekin. Hori azki kuriosa iruditu zitzaidan. Bai, zebitxia. Bai. Isabel, mi esker azalpen hauek ona ekartzeagatik, alakoa gogora ekartzea berki datorkigu, ez errez baita utxetik asten ez, eta honek balio du azpimarratzeko ze borroka egin diren urteetan gurean. Bai, Isabel, mila esker eta laster arte, izanen zera gaiago den hemen ziur nago, eta mila esker alakoak idatzi eta kontatzeagatik, noski bai. Mila esker. Zuei. Aio. Aio. Aio.
Ba, aurrera ginen dugu, beraz, ane ez da? Bai, baina momentu bat, ez dakit gogoan duzun, baina horreko saioan erronka txiki bat botan izun. Uste nuen etzinela hori hituko. Bai, eta ikusten dudan ez zure, bai, hori itzen zara. Bai, hori itzen ez. Bueno, eskatu nizun, eaz genezaken podcasta albiste on batekin, eta bueno, lasaize apuntatu dut bat, eh? Vale. Bizkaiko zaretxeetan akordioa lortu dutelako, sindikatu guztiek ez dute begionez ikusi akordioa, hori egia da, baina 78 greba egun egin dituzte Bizkaiko zaretxeetako elako langileek, eta azkenean heldu dira akordiora. Bi urteko langatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Eta bejon deiela. Bejon deiela. Berria FM. Berriako podcasten isa. Lopalea. Berria FM. Egia esan, aitortuko dugu nahita sartu dugula une honetan txe sintonia buskatxo hau, ze tonu aldatzea beharrezkoa zaigu orain, ala beharrez, datorren ari buruz aritzeko. Beste hilketa matxista bat izan da Euskal Herrian, beste behin, beste bat. Ara gehiago, bi asteren bueltan izandako bigarrena da, urteko bigarrena. Ertzaintzak jakinarazi zuen notizia. Emakume baten gorpua aurkitu zuten maiatzaren 28an Gasteizen apartamentu hotel bateko logela batean. Ikerketa abiatu zuten berehala, gorpuak indarkeria zantzuak baitzituen eta arratsaldean baieztatu zuten kasua hilketa matxista bat zela. Emakumeak 32 urte zituen eta Gasteizkoa zen. Bikotekidea atxilotu dute hilketa leporatuta. Hainbat edabidek adierazi dute, alaber, orain gutxi arte Valentzian bizi izan zela Andrea, herrialde katalanetan, eta han muturreko arriskuko babesa ezarria ziotela indarkeria matxistagatik. Hilketa baino astebete lehenago heldu zen Arabara, eta bertan apaldu egin zioten maila hori orain zuen bizilekoa sekretupekoa zela iritzita. Horregatik, hori jakinda, espero da hilketa honek nabarmen piztea emakumeen babesaren gaineko eztabaida. Bide batez, nabarmenduko dugu Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak auziari buruz esan duena. Halaxe esan du. Ez da erraza bere burua arriskuan ikusten ez duen biktima bat babestea. Ze adjektibo jarriko zenioke saldiari? Amorragarria, egia esan, eta mingarria ere bai, ez da? Nora ari da zuzendu nahian begira da, edo errua nora nahi du bidali, ez dakit, eh? Tira, baina egin dezagun aurrera, esan bezala, Euskal Herrian bi astean gertaturiko bigarren hilketa matxista da, Gasteizkoa. Ba, izan ere, maiatzaren 16an beste hilketa matxista bat izan zen, gizonezko batek bikotekide ohia hil zuen, kasu honetan Orion. Eskopeta batekin hil zuen emakumea, kale erdian, jendea erruzi bilioi den parke baten ondoan. Eta ez da importanteena, baina hau kazetaritza podcast bat da, eta beraz, komentatuko dugu albiste hori modu izugarri kaotikoan, zabaldu zela lehenbiziko orduetan, hipotesiak, irudiak. Pentsa, Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk mitin baten erdian eman zuen hilketaren berri, imaginatu beraz, ze gutxi eragin zuen kanpainan. En fin, apenas sumatu zen deus, eta Gasteizkoarekin ere ba gauza bera. Donola ere errepikatuko dugu berriz ere, hau baita albistea, indarkeria matxistak beste bi emakume hil ditu Euskal Herrian. Beste bi. 2003-tik 119 emakume falta dira Euskal Herrian eta 11 haur. Berriaren webgunean ikusgai dago hilketa matxistei buruzko informazioa jasotzen duen mapa interaktibo bat eta hortxe ikus daitezke datuak aleturik. 2022-an 5 Andre hil zituzten. Sarapina izan zen lehenbizikoa, 38 urteko emakumezko bat. Tuteran hil zuen bikotekideak etxean. Apirilaren 26an Felisa SP hil zen Gurutzetako erietxean, Barakaldon. 80 urte zituen eta erietxera eraman zuten min hartuta. Zauriak tratu txarrekin lotutu zituzten osasun profesionalek eta handik aste batzuetara semea atxilotu zuten. Irailean, Maria Luisa Larrañaga hilotza hartu zen Benidorren, senarra autoestribu batean hil zela esatera joan zen eta orduan aurkitu zuten bera. 78 urte zituen eta 8 soraluzekoa zen. Urte amaieran gertatu ziren azken bi hilketak. Abenduaren 19 Kortesko Maria del Carmen Ruiz Huerta hil zuten Zaragozan. Senarrak berak jo zuen poliziarenera emaztea hil zuela esanez. Abenduaren 28an aldiz Rebeka Guaita Guakan hil zuen bikotekideak. Bilboko San Francisco auzoan taberna bat zuten eta antxe aurkitu zuten hilotz. 45 urte zituen. Alako 119 datu hemen genitzake, eta atzera gora jo ere bai, jakina, eta Euskal Herritik kanpokoak ere zerrendatu, baina pentsa, ze luzea litzateken zerrenda, zoritxarrez. Hori bai, behitu hau, aurten beteko dira 15 urte, Jose Diego Illanesek Iruñan Nagore Lafash hil zuenetik. Dakizuen bezala San Ferminetan izan zen,
2008ko uztailaren 7an hil zuen eta hiltzailea aske dago 2018tik baldintzapean. Halere orain, Orioko hilketa matxista erabiliko dugu abia puntu bezala. Horrekaixe emanen digulako aukera auzia bere zabalean jorratzekoa, bistaratzeko ez dela bestela bezala gertatutako zerbait, are gutxiago kaso isolatu bat. Maiatzaren 16ko hilketak sekulako mina eragin du, ezinbestean, eta oinaze hori espero litekenez are eta nabarmenagoa izan da Orion bertan. Eta min kolektibo horren kudeaketan jarri nahiko genuke gaur fokua, ze min hori bideratzen laguntzeko tresnak jartze aldera hainbat urrats egin dituzte herrian, bereziki udalak, ahalduntze eskolak eta sortzen aholkularitzako profesionalek. Herritarrak aditzea, hartatzea eta beharrezko azalpenak ematea dute helburu eta batik bat agerian uztea hilketaren zuztarrean matxismoa dagoela. Eta gurekin dugu gaur sortzen aholkularitzako psikologoetako bat, ongi etorri Berria FM-era. Kaixo, Arratsaldeon, mila esker. Beitu, lehenik eta behin, azalduko dugu, arreta ematen ari zara Orioko biztanleei gertatutakoaren ondorioz. Kontu intimoa da, noski arreta hori, jakina, baina izan ez zenuk esplikatzea ze sentimendu, ze reakzio sumatzen duzun zukaiengan, edo ze emozio galientzen den, ez zehar itzara sumatzen prozesu honetan? Ba, egia zen, emozio asko, sufrimendu asko, egia azken egun hauetan entzuten, eta esango nuke, emozionaletik daudela beldurraren aktibazio bat, aktibatu da gertaera honekin, ez? Azkenean erailketa publikoa denean, herri guztia da kasu honetan testigu eta baita biktimare, ez? Orduan, nik usten dut gehiena edo sostengatzen gabiltzana momentu honetan da beldurraren aktibazioa, bai emakume gaztetan eta aktibatu da beldurra. Eta bestetik ere, ulertu ezina, ez? Gertatu den hori. Hori ere bagaude hartatzen. Ba, jendeak ez du ulertzen, ikusten dut indarkeriari jarri izkigu 10.000 kapa ez ikusteko, eta azkenean horrelako gauza publikoa denean, kapa guztiak erortzen dira eta kostatzen da pixkat ulertzea gertatu dena, ez? Bada faktore bat bereziki baldintzagarria izan daitekeena kasu zehatz honetan eta laxe azpimarratu duzu zuek ere. Biktima ez ezik erasotzailea ezaguna izateak badu eragina, ez da? Bai, noski, azkenen herri mailan badu impactu bat, jendearen gertutasuna, azkenean jendeak bere laguna ere izan denez eta bere gertukoa denez ez du ulertzen laguntasun batetik, ez? Nola lagun batek erailketa bat egin dezake. Hor nazketa asko dago honekin, ez? Orduan jendea badago ulertu nahien nola bere lagun bat edo familiko kide batek hain pertsona ona zirudien pertsona honek nola egin dezaken horrelako gauza bat, ez? Eta nik uste dut hemen bereizketa egin behar dugula, bera ona egon zitekeen lagun bezala, edo adizki bezala ez dakaz alantarik adian, bazitula bere faktore positiboak, baina banatu behar dugu golpiska bereizketa genero indarkeria eta zitza egiten dugunean, ez? Pentsatzen dut, arpegi hau etziola erakusten lagunei edo familiei. Ez, azken baten berak bazuen aurpegi bat publikoa eta bestea agian indarkeriaz jantziriko aurpegi beste bat bazuen igual arlo intimoago batean edo bikote harremanetan erakusten zuena, ez? Eta horregatik bereizketa hau ere eman behar da, horregatik jendeak ez du hain ongi ulertzen gertatu den hori. Hain zuzen ere zuek nabarmendu duzue ekinbidearen helburu nagusietako bat dela bistaratzea gertakari honen zuztarrean oinarrian indarkeria matxista dagoela, ezta? Beharrezkoa da oraindik hori nabarmentzea, imaginatzen dut ze izanen da jendea pentsatuko duena bere herrian, kasu honetan Orion ezin dela halakorik gertatu, ez? Bai, nik uste dut horrelako herri txikitan, inpaktua ja oso altua izan da, azkenean publikoa izan delako eta jendea, testigu pila egon direlako parean. Ez, beti pentsatzen dugu horrelako herri txikitan, 6.000 biztanleko herri txikitan, horrelako gauzak gertatzen ez direla. Beti ulertu dugu indarkeria da kanpoko zerbait, ez barrukoa. Orduan itxutu behar nolabait barrurako hortan, da beti da hemen ez da ezer gertatzen, hemen ez da ezer gertatzen, eta azkenean argi dakauna da indarkeri matxista edozein herritan da ona, ez dula ulertzen biztaleriko puruataz, baizik eta estrukturala denean topatzen dula edozein zirrikitutan, ez? Edozein herritan, baita 400 biztaleko herri batean, ez?
Orduan, estruktura ikustarazea gabiltza poliki-poliki indarkeri matxistataz hitz egiten dugunean, eta hau da bil pixkanaka kostatzen, ez? Ba, hemen gertatzen ez den hori, ba, bai, ba, hau da indarkeriaren beste aurpegi bat, beste adierazle bat, ez? Gordinena, eta gazte izene izan genuen baita. Orduan, ba, nik uste, herritarrak ez zirela prest ikusteko indarkeriaren aurpegi hau edo adierazpen mota hau, ez? Beste entzak edo sutilagoak diren hortara, bueno, ba, mikromatxismoetan guztiok aditu edo behintzat zerbait entzun dugu, baina erailketa baten aurren, ba, bueno, nik usten ez geudela ziaro itxututa, eh? Uh-huh. Alakoetan, askotan jendeak osasun mentala aipatzen du, ez da? Alako erasoak edo hilketak gertatzen direnean, ez, eta botatzen ditu jendeak alakoak ez zegoen ongi, ez da, burutik ez zegoen ongi, gaixorik zegoen, alakoei edo, bueno, gai horri nola heldu behar zaio? Ba, momentu honetan, komplikatua izaten nahi da hau, eta, bueno, nire itzake ezten nahi hola gaizki sonatzea, eta nahi suabe ere, ez, ba, goxatzea min guztik, ez, alde guztitan daudelako minak, baina bai ulertu behar ez da, poliki-poliki bain minak ikusten ez digun hori, ez, ezin digu utzi ikusten hori, eta ulertzen dugu hortik, baina jakin badakiu, bueno, gaixotasun mentalak ez duela akartzen, bai, pertsonak erabakitzen du, eta kasu honetan depresioaren adierazleak ez dira kanporako hortan, ez? Normalean depresioak beste adierazpen batzuk izaten ditu, emozionalak, eta izaten dira gehiago barruraka, edo, bueno, pertsona barruraka sartzen den egin hortan. Baina ez dazka adierazle biolentoak, edo espresio biolentoak, edo indarkeritzetakoak kanpora. Ez? Orduan, depresioan egoteak ez du zertan pertsona bat erailtzai egiten, ez? Orduan, nik uste, hau da oso oso importantea, ezin diogu orain solamenari sartu gure sozialeko gait guztik. Ez? Pentsatzen dugu, ezke zorua egon bertun, ez zean zorua, planifikazio baten ondorioz ikusten den indarkeri bat izan da. Orduan, nik uste dut ulertzeko jende batek erabiltzen ari den lupa badala, ez? Ba, salud mental, edo zango nuke gaixotasun mentalaren lupatkin begiratzeak ulertzen, bueno, balazaitu eta nolabait ere ulertzizu maparen edo argazkionen zatitxo bat, ez? Baina nik uste falta dela, ba hori lehen esan dudan bezala, estrukturara joatea, eta agian estruktura joaten gainean konturatzen gara, ba, indarkeria horrelakoa dela, ez? Kasi ikustezina, eta salud mentala edo gaitz mentalaren lupa baino beharko genukela, ba, genero ikuspegia, edo, bueno, kasu honetan gu terapia feministatik ikusten ari garen guzti hori, ez? Estruktura denean, ba, ez dula hainbeste erantzuten indarkerionek justu gaixotasun mental baten adierazpenarekin. Mm-hmm. Bestela jokatzea kapak eta kapak jartzea litzateke, ez da, aipatu duzu hasieran, ez da, jendeak kapa mordoa ditu jarria, ez, horrelakon gainean, eta beraz ezin ulertua. Karo, horregatik gure lana oain izaten ari da oso oso poliki kapa horiek pentsula baten ez azalak izango hazien bezala, kapa horiek goaz pixkanaka kentzen, eta batzuk jada gaidia ikusteko gertatu dan hori, baina beste batzuk oraindik lehenengo kapetan daude, ez? Ba, bueno, baita ere eraztegin duten harremana, ona izan duten harremana eta distantzia ere badu bere inpaktua. Orduan, bueno, ba, gure lana orain xuabe jokatzen jutia kapa hoiek kentzen eta ikustarazten benetan fondon da ona. Ederki, ba, eskerrik asko azalpen hauengatik guztiengatik eta egiten ari zareten lanaren berri emateagatik. Bai, ederki ari zarete lanean ez da erakusteko, ba zuztarrean, kasu hauetan indarkeria matxista dagoela eta gainerakoak kapak direla, ez da egiturazko problema bat dugula begien bistan. Hori da, ba, mi esker zuire guri hautz emateagatik eta konfiantzagatik. Mila esker, ongi izan, erarte. Ondo izan, agur. Ba, aurrera jarraitzeko beste kontu bat. Lehen aipatu dugu kasu honetan albistea zabaltzeko modua nahiko zalantzagarria izan dela, ez bakarri komunikabidei dagokienez, baita sare sozialetan ere, baina bueno, kazetariak garen ez gero, honek indarkeria matxistaren trataera mediatikoaz hausnartzera eraman gaitu. Eta ez da deformazio profesionalatik bakarrik, kontziente gara arazo oso zabaldua dela eta gizartean eragin handia duela. Ez dugu detaile handiagirik emanen, baina hauxe da gertatutakoaren laburpen bat. Orioko hilketako irudi bortitz eta gordinak bolo-bolo zabaldu dira leku guzietan, berdin albistegietan edo sakelako telefonoetan. Eta ez dakit sensibilitate falta den, morboa den edo guzia den batera, baina irudi odolestatu horiek ala zabaltzeak asko uzendu agerian. Eta ertz askotatik elegi geniezaiok gaiari, ze diozun bezala joera orokorrak nahiko tamalgarriak izan ohi dira, baina guri kasu konkretu bat etorri zaigu burura honetaz solasten astean.
Ez da hilketa matxista bat zehazki, baina bai indarkeria kasu larri bat. 2006ko Sanferminetako talde bortxaketarena. Mm-hmm. Segurenik oroituko zarete, baina izugarria izan zen. Davide Gehienek ikuskizun moduan tratatu zuten gaia kasik. Eta adibide moduan ez dakite zugogoan izanen duzun, ane, bueno, seguru baietz, Nafarroko Davide batek lerroburu hau izan zuen bere webgunean argitaratuta. Sanferminetako talde bortxaketaren auzian filtratutako audioak hemen entzungai. Uf, gogoan dut audioena, bai. En fin, edo, bueno, horren antzeko beste hau, adibidez, turturistikoen antzeko ibilaldi bat ere eskaini zuen enpresa batek, biktimak egin zuen ibilbideari segika, gero egun batzuetara eskaintza desagertu zen, baina hori ere bada ba, fribolitatearen eta violentziaren erakuslea. Bai, guziz, naiztaziakin guziz egiazkoa den gezurrezkoa, berdin da larria eta salatzekoa. Hori da. Eta tira, gai hau aztertu zuen bat Samara Belte kazetaria izan zen, Sanferminetako kasuak eragin zituen hausnarketak bildu zituen Nik sinesten dizut liburuan, eta komunikabidei dagokienez, arkzioen kobertura ez eredugarri horren ondorioz zabaldutako irakurketak eragin zuela askok salbuespenezkotzat jotzea gertatutakoa. Horrekin lotuta, manada hitza erabili izana bada erasotzaileak sistematik kanpo kokatutako mustro gisa hartzearen erakusle argia, gizartean ardura konpartitu bat ere egonen ezpalitzu ezala. Hori da bai. Garai hartan Zaloa Basabezen Iruñeko udaleko berdintasun teknikaria eta ark ere salatu zuen komunikabideen tratamendu okerra eta injustu aurtengo Sanferminei begira lanean jotasu egonen den arren, gaur egun ere udalean berdintasun arloan lan egiten duelako, ba gurekin egoteko tartetxo bat atera du. Beraz, ba hementxe dugu Zaloa, kaixo, ongi etorri. Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Zaloa, bitu, indarkeria matxistaren tratamendu mediatikoaz ari gara saio honetan eta komentatu dugu 2006ko Sanferminetako talde bortxaketaren kasuan beste askotan bezalaxe penagarria izan zela tratamendu hori, ezta? Xetasunetan jarri zen arreta, erasotuaren eta erasotzaileen inguruko datu mordoa zabaldu zen. Oro har, indarkeria matxistaz informatzeko modu horrek ez aldakar egiturazkoa den arazo bat gertakari isolatua bat balitz bezala ulertzea, ezta, edo hala transmititzea. Hau da, gizon bai. Jakin batzuen kontu balitz bezala, ez? Hori da joera. Bai, hori da. Zan ikustu dute 2006ko Sanferminetako erazo mediatikoaren kasua, bueno, pues, paradigmatikoa izan zela, ba, bere baitan eman daitezke nakatze guztiak eman zirelako, ez? Bai, ere mu juridikoan, baina baita zukaitasutako ere mu mediatikoan ere, ez? Osa, trataera juridikoak, ba, erantzun potente sortu zuen jendarte eta mugimendu feministaren aldetik, eta nik uste dut aldiz trataera mediatikoa bere termino tamalgarrietan mantendu eta lusatu zela. Ez. Eta, bueno, izan ere eta azkenen galdia izan, non emakumeak pairatzen dugun indarkeriaren espektakularizazio moduko prozesu narratibo baten barruan ematen dela, ez? Osa, jakitea, zabaltzea eta repikatzea holan behintaberri zein izan zen, kasu honetan, pues, emakun bat arazaltzailean irudideak, irudiak, behintaberri zateratzea, kronologikoki deskribatzea, pues, nik uste dut hori bai dela ere, gainera emakumeari erasoaren pasartea, behin eta berriz bizitzera eramatea, ez? Birbitimatzea, hain zuzen ere, ez? Mm-hmm. Eta horrekin batera, pues, bai bera eta bai, osa, geroz eta bat detaile gehiago zabaltzea, ba, bai bera eta ingurukoen mina areagotzeaz gain, posuz gaipatu duzuna, ez? Ez oikotasun moduko mezua zabaltzen du, ez? Testu ingurutik ateratzen da. Eta gertatu den, ba, bueno, gauza eta malgarria isolatua izango balitz bezala, ez? Fortuitoa. Osa, gizonek emakumeen kontra erabilitako dominazio tresna sistematikoa izango balitz bezala, ez? Eta hori, gizon eta emakumeen arteko ezberdintasun estrukturalekin inelako loturarik izango ez balu bezala. Eta gero bada ere, tratadea grafikoan, edo ustez ere, bueno, oso gutxia da ere, porque maiz biktima, biktimaren portala agertzen da, edo erazoa izan den tokia, edo poliziaren zintak, edo poliziaren kotzak, edo zerrak emek, ez, beti ere, eremu deliktiboan, ematen den, edo zer suceso, izango balit bezala, Inori interpelatu gabe. Osa ez jendarteari, ez sistema patriarkalari, non indarkeria horiek sortzen eta erreproduzitzen diren, eta nik uste etor, argi izan behar dugula, ez emakumeen kontrako indarkeria politikoa dela, ez, sistematikoa, eta trataera mediatikoa horretan onarrituta, ez, izan behar dela.
Honekin lotuta errua ere aipagenezake, baita ardura ere, sarritan edabidek ematen dituzten informazioen ondorioz emakumearengan jartzen dutelako gertatutakoaren errua eta ura saihestu izanaren ardura, beraz zer egin izan dezakete halako irakurketek gizartearengan zure ustez? Claro. Es que bueno, lehen aipatu duan bezala, izenarkeran matxistaren inguruan sortzen duten diskurtsoak gizonei edo jendarteari interpelatu ordez eta beraien jarrerak edo jokabideak kuestionatu eta argudiatu ordez, badirudi foko aldatzen dela eta emakumei zuzendetako mezuak zabaltzen dituztela, ez? Bai, beldurra, errua, kontu zibili, agian zenuen hori egin behar eta barrekoak, ez? Eta nik uste dut hori ere badela indarkeria matxistaren funtzioa. Eta erregatik indarkeria politikoa delakoan nago, ez? Ba, hori ez, edozen gizon emakume erazotzen duenean, emakume guztioi zabaltzen digute mezua, ez? Erredea, beldurra, eta batzutan pues, errua ere, ez? Osa, emakumeak azken zinean kontrolpean izateko tresna bada, ez? Gure azkatasuna mugatzeko beste modu bat. Txamponaren beste aldean, mugimendu feministaren lana dago, indarkeria matxista testu inguruan kokatzen duen tresna da feminismoa, izena jartzen eta garrantzi politikoa ematen diona, ezta? Eta kazetaritzan ere, zorionez, feminista asko ari dira lanean, hori bultzatzeko. Lehen esan dugu, 15 urte igaro direla Nagore Lafage hil zutenetik, mugimendu feministak urrats garrantzitsuak egin zituen orduan ere, eta hala erakusten du adibidez, 2016an gertatutakoari kaleetan emandako erantzunak. Zen horritan da ezinbestekoa feminismoa indarkeriaren inguruko kontakizuna errelatoa ere aldatzeko? Begira, nik uste dut, feminismoa bera ez, eta bere benetako lanari ezkerre, hemen gaudela hori elkarrezkatu da zela zaldi honetan, ez? Mm-hmm. Porque azken finean, feminismoak erakutsi digo, ez? Indarkeria matxistaren adierazpen ezberdinak antzematen, eta sistema patriarkalari zainalatu dio, kalera atera gaitu, hori guztia zalatzera, eta, baina, bueno, egia da, mugimendu feminista hori hain zuzen ere, lan hori egiteagatik zeinalatua izan da, kuestionatua izan da, eta ridikulizatua izan da, hainbat urtez, ez? Eta hori bakarrik, nik uste feminismotik ere, ikasi dugula, konzeptualizatzea, politizatzea ere badela, ez? Indarkeriak izendatzea, definitzea, hori testu inguru batean kokatzea, konplexizatzea, bere funtzio eta ondorio sozialak aztertzea, nik uste dut izugarri lagundu gaituela, ez? Eta gero kontzeptu karga izatea eta ongi kokatzea, nik uste dut ezinbestekoa dela, gaiari benetan eusteko, porque bestela emakumeen kontrako indarkeria, zer da genik, fenomeno meteorologikoa izango ganitzu ezala, ez? Positimatuko gainatik, ez? Hau da, pena bada, orain, azte honetan gertatu dena, ez? Pena bada, bizarran goldiak hori ez ekarritakoa, baina, bueno, norpentza dezizaken, agertatu aizela, oza, ekidina izango balitz bazala, ez? Eta ez indarkeria matzista ez da fenomeno bat, ez da lakarra bat, eta desde luego ez da eki erizina. Eta nik uste dut, 2016an eman zen erantzun feminista, erantzun izugarria izan zela, baina gogoan dut, eta berriz ere duetatzen naz komunikadean gaira, hainbat tokietan agertzen zela, deskribetan zutela, erantzun espontanoa biza. Eta karo, nukakin badakigu, erantzun hori ez zela, espontanoa izan. Ezik eta lehen esan dugun bezala, urtetan, eta batzutan izin, eta beste batzutan oiukatzen, egindako, feminismoak egindako lanari ezke. Uh-huh. Ezker, porque hori gabe ez bainateke errongo gauden tokian. Uh-huh. Ez da, zori ziritsitako zerbait, ez. Zaloa, eskerrik asko batetik hausnarketa hau auspotzeagatik, gure galderei erantzuteko tarte hau hartu izanagatik ere bai, mila esker, eta ziur izanen dugula besteren batean ere hitz egiteko parada. Mila esker. Mila esker zuei. Eskerrik asko, zaloa, gorarte. Gerarte. Ba, horixe, ane, esandakoa eta teratako ondorioa. Feminismoa eta feminismoa. Kontatzen eta salatzen zei dezagun. Egin berria laguna. Ba, bukatu dugu hauteskunde osteko garaiko lehena.
Bai, luzatu gara pixka bat, seguru nago. Lara, aski lan eman dizugu jadanik, baina gaiek batzutan ala eskatzen dute. Bai, bueno, luzatu gara maiatza bezala, mende bat iraun duela. Benetan, osea, esagerazioa izan da. Baina, bueno, eskerrik asko, onaino eluzareten guztioi, podcastaren momentu ontar arte itxizareten hoi, maiatzara iristegatik ere bazorionak. 15 egun barru itzuliko gara, eta iaia uda izanen da orduan, eh? Ai, egia da. Bueno, ba, ekaina mundu guztiak maite duenez, bitartean asko-asko disfrutatu. Bai, denoi, aio! Agur!